Bueno, zoom gelan gaudenean, hemen jartzen badugu punteroa, hemen hainbat aukera agertuko zaizkigu, eta orduan, fitxategia partekatzeko gure pantailan eta besteek ikusteko, hemen klikatu behar dugu share screen, esateko, eta orduan, 3 aukera agertuko zaizkigu, normalean hau agertuko zaigu, gero hau, eta hau, ezta? 3, nolabaiteko 3 pestaina. Orduan, hemen agertuko zaigu, guk ikusten duguna, hau litzake arbela, arbel zuri bat guk idazteko, ez da usare, eta zer egin fitxategi bat edo, imaginatu, guk ikaslei jarri nahi dizkigun bideoa gero komentatzeko, edo denen artean komentatu nahi ditugun fitxategiak ikusi izateko. Zer egingo dugun? Bueno, files, 3. hau aukeratuko dugu, eta Google Drive sakatuko dugu. Bueno, nik ja alta eman dut gunean, bueno, ez dut alta eman gunean, Connect, bueno, automatikoki egin dit, bestela eskatuko dizkit izena eta pasaitza, baina, bueno, hori bidaliko dizkizuet. Eta orduan, hemen ikastaroa karpetan, BH, hemen daude 4 saioak, eta karpeta bakoitzaren barnean daude saio hortan ikusi beharreko dokumentuak. Orduan, adibidez, ebaluatzeko irizpideak, besta, gehitu nahi ditut. Orduan, agertuko zait, aukeratuko dut, gero agertuko zait hau, eta hemen garrantzitsua, edozeinek ikusteko moduan jarriko dut, share screen, eta hemen daukat. Hala ere, oraindik ez naizari partekatzen, berriz bueltatuko beharko nuke honea, eta basik hontan hemen agertuko litzake. Orduan, orain aukeratzen badut, eta sare, orain bai. Ikusten da, orain bai hain naiz partekatzen dokumentu hau bestei. Hemen agertuko zaizkigu gure kamarak eta erdian dokumentua. Orduan, hortik ateatzeko, ez da share, eta jazta. Orduan, kontua litzake, saio hasi baino lehen, prozedura horiek egite eta jaukitzea nolabait dira. Baina joteman nahi zonea ikusten da, ja badaude, lehendik jo ditudan dokumentuak. Orduan, saioa baino lehen, nik igotzen baditut, ikastaroak, BH, lehenengo saioa, igotzen baditut, ea usten didan denak, orduan, bueno, ez, hori dut, osak, cancel, bueno, adibidez hau, ez da, share screen, eta jarraituko dut, share, ikastaroak, BH, lehenengo saioa, gogoratu, beko hau egiten, denen, share screen, beste bat oraindik gehituko diot, share screen, eta horrean joten banaiz, hemen klikatuta, basic, eta orduan,
bai? Eta zabeli balin behar ditut, bida, hemen dakatau, bai? Eta hemen, kasi ez da ikusten, hemen bideoa, denak saio horretik, eukiko ditut jadenak prest, horrela saioan egin alizateko. Erabile izateko ibili gabe kargatzen. Stop share, eta jazta. Eta kitxo.